Kaixo kazetaguneko lagunak, zure hurrengo bidaia pentsatzen zabiltz? Zure ametxetako bidaia nondik hasi antolaten ez dakizu? Planifikatzeak gauz bat izan daiteke. Erreserbak, maletak, ibilbideak, argazkiak, gauz asko gogoratzeko eta antolatzeko. Baina ez zaitez kezkatu. Izan ere, gaur hirua bezin hobe dakarkizigu antolatu maletak egin eta bidaia gogora ekartzea inoiz baina errazagoa izateko. Bidaiatzea maite baduzu, erraminta hauek zure aliatu honenean bihurtuko dira. Has gaitezen. Lehenengoa, polar step da. Erregistratu ostean, zure bidai helmuga erantzi eta datak ere sartu. Ostatuetako erreserbak erantzi helko dituzu, apak sortuko duen denbora ardatzaren barruan. Behin bidai hasten duzunean, bisitatzen dituzun puntuak gordetzen joango da, bidaiko lekuak lotuz. Gainera argazkiak eta oharrak igo ditzazkezu eta denbora errealen zure lagunekin partekatu. Eguneroko digital baten parekoa da. Maleta egiterako unean beti zerbait garrantzitsua zaizun horietakoa zara? Edo zerrendan nondik hasiera ez dakizunetakoa? Backpointek ustekabe horietatik, baita maletak egitea sortzen dizkigun buruhostetatik ere salbatuko zaitu. Lehenik eta behin, helmuga, hasiera data eta gau kopuruak adieraztea izango da. Hondartzara, mendibilaldira edo eskiatzera joateko bazara, horretarako beharrezkoak erantziko dizkizu. Zerrenda zure beharren arabera eralda dezakezu. Maleta egiten ari zarenean sartutako elementuak zerrendatik ezabatu ahalko dituzu. Ekipai zerrenda egiteko modurik azkarrena da. Eta azkenik, oroitzapena gordetzea goko dituztenentzako Journey Blog. Zure bidaieko argazkiak blog batean eraldatzen dituen apa. Bidaia aukeraren barnean, helmuga adierazteko eskatuko dizu. Behin erantzita, sortu post ezberdinak erantzi nahi dituzun argazkiak hautatuta. Zure galeriatik edo Google argazkiak kontutik eranztea baimentzen du. Iruzkinak idatzi eta txintxetak erantzi argazkiak non egin diren kokatuz. Honela, mapa interaktiboa sortuko zaizu. Inprimatutako argazki albuma sortzea baimentzen du baita ere. Bikaina, zure karretean argazkik soilik izatea baino gehiago nahi baduzu. Zure bidaia planifikatzea sinpleago izango da, eta oroitzapen ederrak izango dituzu gorderik. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustuko dut eta arpidetu zaitez gure kanalera bideo gehiagotarako. Bidaion eta hurrengora arte.